Hemen bildu gara deialdi bat egiteko. Euskaltzale garen neurrian eta euskararen normalizazioa helburua izanik, euskarak bere lurralde osoan bizi duen egoerak kezkatzen gaituelako. Urriaren 27an kontseiluak Iruñean egingo duen mobilizazioaren edukiekin bat egiten dugu. Eta bertan parte hartzeko deia luzatu nahi diegu Euskal Herriko euskaltzaleei. Nafarroak behar du bultzada une honetan, eta ez da soilik Nafarren erantzunkizuna egoera aldatzeko indar egitea. Herri bezala erantzun behar dugu.